Zahartzean artikulazioen mugimendu tarteak murriztu egiten dira eta muskuluen indarra galtzen da. Emakumeetan prozesu hori nabarmenago gertatzen da menopausia iristean. 50 urtetik aurrera, masa muskularra urtean 2 jaistera iritz daiteke eta indar muskularra urtean 1.5 jaisten da. 60 urtetik gora berriz 1.3 ere jaitsi daiteke. Ikus ditzagun jarraian zer aldaketa diren nabarmenenak. Ahalmena aerobikoa murrizten da. Adinean, aurrera egin ahala, gehienezko oxigenoaren kontsumoa murrizten delako. Horrek eragina du ahalegina egiteko gaitasunean, bai eta ahalegin horretatik berreskuratzeko behar den denboran ere. Artikulazioen mugikortasuna murrizten da, alde batetik hezurren dentsitatea murrizten da, neurri handiagoan emakumeetan menopausiaren ondoren, eta bestetik artikulazioen endekapena sortzen da. Muskuluen indarra murrizten da, muskuluen masa zein eraginkortasuna murrizten dira. Erortzeko arriskua handitzen da, hainbat faktoreren ondorioz, hala nola ikusmen periferikoa eta muskuluen indarra eta arintasuna murriztearen eta jarrera oszilazioa eta erreakzio denbora handitzearen ondorioz. Faktore horiek guztiek areagotu egiten dute adin batetik aurrera gure lan ingurunean istripuren bat gertatzeko posibilitatea. Jarraian istripu horiek prebenitzeko zenbait neurri proposatzen ditugu. Ingurunearen baldintzei buruz. Lan espazio eta altzarri doigarriak, aulki eta mahai erregulagarriak jarri. Lanaldian zehar jarrera aldatu ahal izateko. Lanpostuak eta pasabideak behar bezala argiztatu. Lurzoruak oztoporik gabe mantendu. Ez egin lanik irisgarritasun mugatuko espazioetan edo jarrera behartuak hartu behar diren espazioetan. Zereginen baldintzei buruz. Zeregin errepikakorrak ezabatzen edo berriz diseinatzen saiatzea komeni da. Zereginak egitean laneko jarrera egokiak bermatu. Indarra egitea mugatu. Oro har, indarra egiteko muga balioak 125 murriztu behar dira. Irismenak egokitu, erabiltzailearen mugara egon daitezkeen espazioetara sartzea beharrezkoa den lanpostuetan. Ahal den heinean, pisu handiko materialak eskuz maneiatzea ekidin. Lanpostuan joan etorriak eta mugikortasuna ahalbidetu. Baldintza indibidualei buruz. Bizimodu osasungarrien printzipioak bultzatzea, erraztea, prestatzea eta aplikatzea. Elikadura, jarduera fisikoa, loa, tabakismoa eta alkoholaren kontsumoa saihestea.